Eguerdion lagunok, eta hoxe eguerdia, txorienen ordua da, Patrizia Biteli eta Zigor Iturrieta kozinatzen ikusteko ordua, eta batzutan gure tontakeriak aitzeko ere. Eskerrik asko, gurezakin jarraitzearrez, badaki Pazientzia izatea. Pazientzia, nik, benetan, geratzen nautenean kanean, egunero este zaitu eta... Ez da ona, osasunentzako hori, ez dakit ni, Egunero, Noizia mein, burua oxigenatzen utzi behar da. Bueno, gaurko egunak bintzatez, asteazkena bakizue, tradizionala ditugu mentxorienen, eta betiko errezetak hartzen ditugu, eta zuei ekartzen dizkizugu. Ni gaurkoan, esan doko atzo aurreratu nintzen, iparraldera jungu naiz, eta bertako arrain sopa ekarriko izuet. Kioro, ez da nola, idatzi, bite eta O-R-O, kioro. Baina kioro deitzen diotela uste dut. Eta, aipatu nuen astontan baita, ez batzutan errezeta batzuk ekartzena saia gara, honek benetan lana daukala, pausu ezberdina dauzkau, baina, animatu inaiz, zerbait atarako dugu, eta honekin, gure gorputza berotuko ditu, ze hau espeltako piperra da, dena. Eta oso pikante ateako zego, Hau, lehuntzeko zerbait ekarri dazu? Arrautzak gaskoniar erara. Arrautza beti leuna? Arrautza leuna da, tomatia, gaina joango hortartian, beraz, nik uste dut pikantia leuntzako bera, bentzat, ondutorko da. Bikai. Hoiek esan da, eta lana dukagula jakinda, az gaitezen horrela. Azenarioak ipula eta porrua satitu eta erregosten jarriko ditu. Jarraian, lebatzaren burua, sapoaren burua eta itxaskabarraren burua gehitu eta pixka bat erregozi ondoren ardo txuriarekin busti, gero murrizten utziko du hau eta urarekin estali ondoren 25 minutuz egosten utziko du. Beste lapiko batean, bi baratxuria tal, beste kipula eta porrua txiki moztu eta erregosten jarriko ditugu eta gero tomatea laukitxoetan moztuta gehituko dugu, ogia xerratan, patata laukietan moztuta, erregozi dena pixka bat eta aurrena egindako saldarekin busti ondoren, beste 20 minutuz irakiten utziko du. Birrindu hau, lapiko zabal batean jarriko ditugu. Itxaskabra atalak irinetik pasatu eta frigituak, lehatza frigituta, otarrenskak, muskuiluak eta saldarekin 5 minutuz irakiten izan ondoren, zerbitzatu. Errezeta hondan nahi eta nahizkoa da, itxez aingira, eta hau, holan ekarri dit, peskateroak, Iñakik, eta ingo duana da, bakarrik behar dut hemendik, burua ere saldarien nion sartu behar, baina... Ostras. Busketa! Zu baino altua badata. Ez da zaila! Esango bazen idan ni baino pixutxua, baina altua izatea... Zama ben hartuko da, Elduko dira zu pixka, Patri, mesedez? Hau ere, saldara, ala. Eta geratuko gara... 600 gramo behar ditu, gutxi gora dira. Eta zin bizu bestiak imaia? Bestia fregitu. Eta bestia! Izoz gaioan sartu, eta erabiliko berrezetan baten. Guztu lehen gugunean, inzinun allipebrea, eta zinun itxasain gira nahi izaten zara hola. Oin badaukagu itxasain gira, allipebrea bersio ezberdinak ingo ditugu, eta hau zan, itxasain gira. Eta hori, bere odola. Eta eskatarik ez dauka, baina badauka olako azal... likatxu bat, zeinek labana ez dizun ondo heltzen usten, eta gero gertatzen dira. Hau, garbituko pixkat, eta esan da. Usain gozoa, Eskuak garbitu berri, hemen kafetan olan bero-berotxo dauela. Sentitzen dut, Sentitzen dut. Esan dagoa, lehenengo duguna da. Kipula bat, porro bat, eta eszenarioa, hau salda bat, arrai salda bat ingo du. Jarriko ditu hemen zu bizian. Bai. Hau itzaldin, ez? Bustanakin, karo. Eskatarik ez dauka, baina, taktila da. Taktila, hori bai. Orduan, hauek ingo dituguna hemen. Pusketatan holan pixkat moztu, eta erregosten jarriko ditu olio tante batekin, da ero sartuko ditu, bezan dako, hemen lehatzaren burua, itxaskabra horazpian da hola, sapoaren hor da hola, eta hemen buru zarrau. Ikusten baituzu holan, bixa lehatza eta... itxasen gira mozten bazin emendik, hau lan hasi baino lehen? Lehatza? Lehatza nortu izauka, eta eskatak ez izatea. Hemendik lan moztuta, bakarrik buru hartuta. Patri, ni beti zezatu izuz. Konbentzituta berbaitia. Hola? Bitu?
azbatu dute transgenikoki barietate bat lehatzana zeinek eskatarik ez duen. Beira, inungo eskatarik ez du. Zuko lan konbentzituta esaten baduzu. Bai. Jendea sinistuten, zu? Igual bai. Bueno, txoro sopa. Txoro sopa da iparraldeko errezeta bat, eta marmitakoekin gertatzen da bezala, aintzinan zan, marinelen errezeta bat, itxen zabilela, itxasontzian geratu zan, soberakinekin, edo arrainako lan geratzen alkienako soberan, horrekin itxen zan sopa bat. Arrantzalien emakumiek bai, azokan eta saltzen ibiltzen ziren arrainak, horre bai, saltzen ez itxustenekin, horrekin bai itxen zan txoro sopa, zan oso sopa humila, lehen prestigioa handiduna etzana, zezan txiroen jana, edo, hor, errexearena, ez? Horia. Baina, gero, bere ospia hartu dauena, eta gaur egun, horako egun berezizetan eta prestatzen dana. Hau, bereziki ospetsua, Doniban Eloizun eta Ziburun, bai? Baina, hegoaldian bebai, gutxinaka bauka bere lekua, adibidez, Onjarbin, badau arraunlari berri, jatetxia, eta, bai, bertako kartan, beti dau. Bai. Beraz, horre, apurtxo bat, hegoaldian lekua irabazten. Nik egia esan, enaukan entzun da bez. Patri, inigo gestizu ditu? Ez, zeba? Esan duzu, hau, errixe, humilaren alentzala, eta hori. Nik uste dut hilabete honetako presupuestoa jandu dala, dagoeneko. Amendik aurrera patatak. Bai, errezetak holan egin garritu, holan humilagoak eta pixa merkexeagoak. Vale. Ez dizuet esan, hemen, lehengunean bezala, otarraizkak eta erabiliko ditu, bere salaketa, hauek erabiliko ditu eta hemen salda egiteko. Hauek, barrura doa gure lehatzaren burua, itxaska horren hemen hor dauzka gorputzak eta ingo duna burua bakarrik, ona, sapoa, gorputza etxian gujan dugu, txikitxoa zan, hau raziokoa, eki jantzuen dana, barrura, eta... Kabituko alda. Hortxe, ez da autokiri. Hemen esan hau da, ez dakizu, overbooking, hori intziguten guri egun baten. Lanera txiloekin jun Alemanira eta tokirik ez egazkinean. Eta uarte bat, uartera joan berza. Eta ferria geneukan, eta zigor gidari iritsi ginen pixka berandu hau, zigor gidari jarri zuten, ferria hartzera iritsi ginen, eta etxera iritsi ziren baita ere multa batzuk. Nire esaten zigaten, Alemanin nahi duzu abiadura jun altzara, gezurra. Laro jartzen duenean, laro gira jun behar. Hartu nota zigorrek esaten dauenakin. Bai. Eta txoro sopan ezinbestekoa da arrain espezia desberdinak erabiltzea. Hemen ikuste duzue, otarranxak, ditxuko muskuiuak, itxasaingira, lehatza, kabarroka, eta horrek emote dutza benetan, sapore berezixa azkenean desberdinera. Ez? Hori itxasapoa, eta bai ala bai, pikanti eraman bidau. Espelerako piperra. Azkenean hori bada iparraldeko ikurra, eta danak eramango ditu hor barruan. Egia da, itxaski sopak eta gabonetan eta itxen dienak. Ni pikante punta beti, pipermina botatzen dira. Bai ez, beti auketzen dabe. Bai. Ez dakit zati dan, ez dakit zuen etxean berdin kozinatuko dan, baina bai, pikante holan puntutxo bat, beti auketzen dabe. Eta arrain sopan noiz sartzen da ondo, urte guztian, bai, egia da. Baina gabonetan, ez dakit, holan neguan, bereziki sopak ondo sartzen dira. Eta holako pikante ikutu batekin, aputxoak gehiago berotzen zaitu. Bai, hori, magia dan, nola egiten duen, baina bai. Bai. Parkatu Patri, ez bakarrik esatea. Hemen, oinarria jarri dute egiten, dala fumet bat, hau, beharko dugu geroko. Oin, zer ingo ditut, hemen erregosten jungo gara, lauki txikitan moztuta, beste kipula, beste porrua, eta berezitasuna txoro sopak baita badaukana da, patata botako dira. Ingo duna, tomatea botako du, dana erregoziko du hemen, eta patata bat laukitan moztuta botako du, espeletako piperra eta estragoia ere bai dauka, ni fresko ez du dala aurkitu, hori errezeta guztietan denetan agertzen estragoiarekin, eta ingo du, hori, hemen ja izango dena, gero, gorputza emango diona sopa honi. Sopako ogia eramango du, nik errezetetan aurkitu labean txigortzen dutela, frigituta eta txigortuta botatzea, ni neuk indudanean sopa hau, indut hemen bertan, hemen olioarekin txigortu, eta listu. Orduan, espero dut, iparraldean sasarratzea inornerekin,
horrela iten bat. Siguro zetz. Pero bai. Ba, bueno, egia da, ohituta gauzela etxean koseinatzera lupia, bakaiaua, urraburua, daulakoak, baina itxasaingira ez dala ainerrez ikusten. Imaginatza dozuk, enkarguze hartuko zinula Iñakin arraindegi xan, ze normalian, igual, herri berri nor oliten badago arraindegi bat aukela, gure lankide batek kontauta, baina ez dakit, igual bezero baten itxura edo arraindegiko itxuria anaukitzea, baina bueno, normalena da, enkarguze itxia bestela ez da zehoza aurkitzuko zuna. Baina, alata behin naiz eta itxuran, bueno, igual ez dakit, itxusia, beste arraimaten bezala izan, badaukat zapore oso leuna eta testura bai oso goxua. Hemen, animalixetan, gertatzen da normalian, emiak txikixagoa diela harrak baino. Ez? Txorixetan, gizakixetan, normalian. Bueno, horre zein da, zapoan, emia handia izaten da, eta gero zein da, jaten duena harra? Mantis religiosa. Mantis, Igual bai. Bueno, itxasain giran bai, berdina pasatzen da. Normalian emiak haundixauak izaten die, luziak izaten die, 3 metro luzeran, asko jota. Osa, gehienez, 3 metro. Honek bat eta erdia bazeukan, Betxu, nian las jarri hemen, zure gainean, bai? Eta bixon artean ez ginen batera alduko bez. Imaginen, hor, urpeka snorkel egiten ari zara. Olako bat agetan atzu, eta hor, arri artetik, arroka artetik hori ateratzen da anun raspien. Horrek, morenak eta egoten dienak? Horre Horre gainera, lotzatixak izaten die, ni buseatzen eta... buseatzen eta egon izan nazenian, hori morenak ikusten dituzu, arrixetatik, kobasulo txikixetatik, burua bakarrik, ze lotzatixa die. Ze ez bazien lotzatixak izango? Nik oie bakarrik akuariunean ikusi jut. Horrek baten den Nik akuariunean bakarrik ikusi jut, eta ja horre ere beldurra ematen dute. Bai. Bueno, emiak hori, 3 metro eta 66 kilo. Hau da, ni beza, kiloak behintzat ni bezala. Eta harrak izaten dien normalian txikixauak. Normalian metro terdikuak izaten dien. Beraz? Gu bezala. Erdia, hori da, gu bezala. Horre badiela gure tamainekoak. Eta hori, eskataik ez daukie, aragixabe bai, aragitxua da, eta gustatzen da nik. Ez dakit, igual, oituragatik edo izango da, lehenko gurean izango, adibidez, Valentzian asko jaten dela aipe berean, Euskal Herriko errezetak, ezagutze dugu, adibidez, hau, txoro sopan, itxasaingira dagoela, baina bestela, ez da behoran. Ez da, ezurra, atzekaldean bustanan, bukaeran ere, ezur pila badauzka, eta ez da holan aragi, umeak ero etxean dauzkazunak, eta nik, baina hori lehenunean hortan pentsatzen. Gu umeak ginenean, beti zeuden arrai batzuk ezurra zeuzkatena, nik gaur ezaik eroitxu gara, ni nire seme alabei ezurrak horri biltzen naiz pintzekin kentzen, pak, eta dana da, inoiz baten, aita ezurra, bai, arrai egiten da, ezurra hartu, iskina batera pasa, eta mingainakin atara iten da. Ez da gaizki oitutzen ari garenero, baina lehen, zeuden arrai batzu, baina hori, bazenekin, jango, berdela ero jaten zenuenean, nik berdelai gaur egun kendo iken dizkiotan etxekoi, gaizki oitzen nahi umei. Pila badauz berdelian. Bai, baina, hartu eta pizza denbora librea aukitzen baso. Gero afizioa. Irakurriot, itxasaingirekin, odora toksikoa aldala izen. Kozinatuta sopa batean hor bain bat denbora, bai. Hombre, sopan ez, baina holan, kozinatuko garaia plantxan eta 60 gradutik gora, enbidauela, Osa, kozinatu behar da, temperatura hartu minutu pare baten, bai. Horrei, dauzkan horrek toksikotasuna edo hiltzeko. Bello. Eta bestela hori, frigituta, sopetan, gixatua, nik uste dut, edozein modutara parrillan bebai hona egon bida hau. Guk gaur, azkenean berezitasuna badauka sopa honek, hemen hau fumetengo dugu, gero bustiko dugu hau, eramango dugu tomatea eta gero patata, eta birrindutakoan, usten da egiten, eta gero egiten direna beste atalak, lebatza, itxaskabra, eta itxasaingira ingo ditu ataletan, ataletan moztu, irinetik pasa, eta fregitu ingo ditu. Eta ero ingo ditu, olako paella ontzi handi batean, oie frigituta jarriko ditugu, otarrenska salteatuta, muskuiuak bertan, eta ero ja,
sopa inda daukagunean horrekin busti eta azken irekin aldi bat eman. Orduan, berezitasuna bauka hor pusketak arraia gero aparte kanpoan ingo digula, ez? Oso ondo. Pixkanaka gorritzen, gatz pixka bat, eta tomatea, sasoia bada, tomate batero bi botako izkiogo, freskoak, eta bestela honek latakoekin, 2-3 lau, gutxi gora txikia baldin badira, oie barrura. Kontserbakoak beti ondo etorten diaz. Bai. Oso ondo. Lehen esan dugu, ez? Txoro, sopa eta marbitakoan artean badauzela antzekotasun pila bat, azkenean marinelen janara izan. Eta bueno, basauen bat, txoro sopa ez dakit ezagutzen zauenarek, baina bintzat marmitako artean oso aditua zen. Esaten da, Euskal Herriko sukaldarik trebiena marmitakotan behintzat. Bai. Eta hori sari pila batek esaten dauen. Basauen Santurtzin, euskila bere izena Antonio Pérez Mujika zan. Bai, nola ditzen zioten? Soperon. Soperon zeratik? Gixatu asko itxen zitxula kasola ondixetan, eta sopatan behintzat artistia zan. Bai. Eta bea Santurtzin jaixo zan, eta 7 urtekin hor egoten zan itxasontzixetan, eta aitzakin lanien, eta marinelei, eta itxasoko jendiai da langilei marmitako eitzen. Gainera, berak esan zauen, lengua edukazioko gauza ezien, esaten zaren behitu, txarto ataten jatenian zehose, nire aitzak zigor moruan kokoteko bat, denba! Belarrondoko bat emoten zotzan, eta holan ikasi zauela hobeto, geroz egunetiko egunera hobeto kozinatzen. Baina, tipua, arrantzalea, arraunlaria tropaetan ibiltzen zen hori, eta, hainbat, orduen garai hortan iken ziren txapelketak honen marmitakoanak, eta pikea bermeotarraken pikea izan zuten, berarekin? Bai, lehenengo holan lehiaketiak eta izan ziren 60. hamarkadan. Bermion 61. garrien, mila beratzen da 61. hasi zan lehenengo lehiaketia, ofiziala, marmitakoana, eta honek soperonek danak irabazten zituen. Bai. 65. bere herrixan Santurtzin, oibe irabazi. Eta bermiokoia, apurat moskea zauzen, da zen zaren behitxu. Jolastu bihau, edo lehiatu bihau, leku neutro bat. Herri neutral bat. Sopelanan. Getxo onduan, hau da, bakitzu gaina Bilbo... Baina hor Santurtzitik hartu dau, ez da hori oso neutrala, baina pika asko dau, bakitzu itxasertzia, eskumako aldia eta eskerreko aldiak, hor pikia dagoela. Orduan, ez dakit sopelakua joango ziren bermiokuekin, edo Santurtzikuekin, hor egongo zan. Baina, alatabe, sopelanan izan, eta sopelanan hor kirabazi? Soperon jaunak. Orduan, bertan, gainera, berak, ondo inzauen, ze 61. urtean azizan lehian, eta 61. urtean beratzi aldiz irabazitza gero, esan zen, erretiratu ingonaz. Goian nagoenean. Beratzi aldiz irabaziotenean hor erretiratu gonaz. Imagina beratzi aldiz irabazita gero, galtzen hasi. Orduan zure izena eta zure ospiaia uste duzu, maila baten. Hori da. Eta hori... hori da. Batzutan... Bai, batzuk ez dute jakiten, eta horreten dia gero azkenean hor herri, kirol munduarekin esaten dena, herri arrastaka azkenen urteetan pixka, igual, agian ez da, pena gehiago ematen, igual hori ez esan. Baina, badaude batzuk jakina, garrantzitsua da, zerbait usta. Bai. Berdin da, apur bat txarra guai izate, baina zuri gustatzen batzuk, logikoa dan bezala, hori futbolerixak eta bezala, niraman... Bakitu kuadriakoa, hau, Imanol Etxebarria arrasatekoa dana, atletikeko porteru izan zana, neraman kuadriakoa da, eta esaten da, noiz baitxor, elkartzen gara, veterano batzuk, eta ikusten bozu, ez dakit norek esango zauen, profesionalek izan garela, hori futbolien zebate dauka, pelauna txarto, bestia korriketan, bestia ez dakizeta, da holan ibiltzen diela, eta gustatzen jakie, gaztiako nahu badie, baina, nik esan nahi zona, Patri, daude batzuk, zeintzuk, utzi induten da, gaizki, ez da euskaraten emaitzak, eta itzakia, bai, ez dut ondo ez da gizerrero, ez da gizerrero, zure denbora pasatu da, esan, berdin zait, baina horrek dauko, berdin zait, gustora, disfrutatu egiten dut. Kirolan gertatzen da, baina nik uste sukaldaritzan, kirolan, geroz eta nausixagoa zara, logikoki, zehose fizikoa danez, galtzen joango zara zure forma fizikoa. Baina sukaldaritzan, geroz eta hobiau kosinatzeko, ez?
Bai. Behintzat logikak hori esaten da. Logikak, bai. Zuk margidako bat itxen bozu. Tazten zara, 18 urtekin itxen, 88 urte daukatzunean, 70 urte ostian, izango zara, krak bat. Horreido marmitako. Hori da. Brasilen holan dituko zizuten. Horrela. Hoixe. Bueno, lagunok, horrek oin irakiten hasi behar du. Vale. Esan Aparra dago, hemen, dauka. bai, hemen poliki, barazki hauek, gogoratu, baratxuria tal pare bat gutxi gorera, gero kipula bat, porru bat, hemen erregoste jarritugu, jarraian tomatea gehitu dizkiogu, hauek ere erregozi, eta hau utziko du pixkat hemen ondo egiten. Gero izango da, botako dugu, hemen ogi, sopako ogia, Vale. Oin dizi botako dugu, eta horkuteko zurgatzen eta gorputzaltzen. Eta honek gorputza emango dio, eta ere izango da, patata botako diogu, eta, betxo, bako zeraztu zaidan, ointxe konturatu naizela. Zer? Errezetan baten, erabili behar duzu, esan dut, fumetari ardoa botako diogu. Aztu bazaigu ez bota hemen. Oin, ingo dudana, lapiko batean sartu, irakinaldi bat emango diot, eta gero ona sartu. Hau da, lehen, bueno, azkenian berdina da, baina irakinaldi bat eman ona, lurrundu alkola, eta gero sartu. Ez esan, ai, aztu izait eta bota, ez, azido geratuko zan, esan ondo geratuko. Orduan, esan dakoa, billo hau irakiten hasi da, 25 minutu, gure ardoa ingo dana hemen pixka lurrundu, sartuko du, eta gero iragazi, eta horrekin, bueno, patata eta hemen daukagun, bueno, ikusiko duzu, etorriko gara, eta hau ja prestatuko ditut, gero irinetan frigitzeko. Oso da. Bueno, laguno, bueltan gara eta zerbait aurreratu du, iragazi dugu salda, hau ja ondo gorrituta daukagu. Gainera azkenean ardo txurixa botatzazu. Bai, lurrundu dut lehenengo, eta esperetako piperra. Ale, pikantea, gora bixotzak. Estragoia. Ondo. Oindela gutxi saltza baterako erabili zinen, ezta? Bai, hau alipebre. Alipebre me gustot erabili. Estragoia? Ez, erabili nuen hau holandar saltza iteko. Hau, nola da? Bai, aragisakin zoien agera. Aragiakin, azpizunarekin. Bai. Patatak, hemen erregoziko ditugu, eta hemen gorputza azkenian honi emango diotena da, hor dauko ogiak, eta patatek ere, gorputza emango diote, eta oin izango da, saldarekin busti, eta hau beste 25 minutu, egosten utziko du patatak, eta indagoen arte, zapore guztiak hemen batu arte, eta ero birrindu ingo dugu. Bien bitartean, jungo gara, gure bitartean lagungarri moduan, jungo dan aragia. Hala, dana barrura. Bai, dana barrura. Ona. Hauek, frigitzen, salteatu ditut. Otarrenskak inditut erritxi moztu, eta zu bizian salteatu inditut. Hor, olio pixkatatera dana, horri ere bota indut, zapore amateko. Eta bain jungo da hori, sartai bat atarako dugu, irinetik pasatuko ditugu, eta oliotan frigitzen jungo gara, bueno, zandakoa, hemen daukat lehatza, gero itxasengira, eta kabrarroka atala. Eta frigitxu hostien, ona? Ez, frigitxu hostien, esan dizu, gaurkoak hau birrindu inbar da dana. Zelan izango zen? Hau birrindu. Txoroa, herri xumearen platera, hainbeste pauso izan da. Petzeta dut gero errezta komplikatzen joango zala, ez? Hauek, frigituta hemen, muskuiluekin batera, eta gero, hau iragazita ona. Vale. Eta ja hor sartuko du, dena, hemen dauzkagun bitxo guzti hauek, orduan sartuko ditu. Orduan, hori izan da, haukendu, irinetik gatza eta botako dieta hoi, irinete pasatu eta frigitu ingo ditu. Oso ondo. Niri hau jatiak ez daketu lan, gogu emateo ez da. Baina ointxe, badau moda bat, sare sozialetan agertu dana, eta deitzen da Fear Food Challenge. Bakizu estingitu inbergarela, Patre? Ez exageratu ez da. Vale, aipatu zertan datzan moda zoragarri horrek? Gaztedia ze pentsatzen da, jaken egin bida. Bai. Semala egin da berbaiteko eta... Hori da. Zuek bai, zuen etxeko txikixekin, o nerabiekin. Zerbaitzeko, nik uste dut hau mundu osuak ez dauela ingo, baina Fear Food Challenge da olako tendentzia bat, sare sozialetan bidixuak igotzeakin, eta igotzea itxuzu bidixuak jaten janarixa,
baina janarixak, bindurra emote dutzun janarixak. Ez datzuna ezer gustatzen, Bai. zuri agian kalte egiten dizuna... Bai, horti doia gauzia. Gauza, alde batetik, jendiak itxe ditu, gauza arriskutsuak, beste batetik bai, badago, adibidez, niri alde honetatik ez jata intxarto pentsatzen, ze badakit hori tratamendutan eta itxendala, anorexia, bulimia, da olako gaixotasun mentalak eta... Ja, esaten da terapia txoke moduan. Hori, terapia txoke moduan, olako gaitza dituzten pertsonek adibidez, agertzen die hamburguesa bat jaten. Hamburguesa, oin arte, pentsau jake, diabrua, oso koipetsua, bilurra, bebai, horrekiko, eta olako gauzak jaten. Eta ikuste dituzu, benetan, sufriru itxen da biela, baina alatabe bakixe, hori ona izango dela. Hori gero, zalantza edo debatea da, hori, sare sozialetan erakutzi edo ez. Ze asko, psikologikoki tratamenduak eta jasotze dituztenean, tratamenduan bukaeran ulertze duzunean ze pasau jatzun eta dana, izaten da horako terapia etxoke edo izango zan bezala, horako gauzak jatia. Eta hor ez da baita, jente batik kalte egiten diona zerbait, ez dut esan, izaten bara alergikoa bazala, eta ero estarri holan jatzera, baina izaten bazu intolerantzia bat, eta ezin dut, eta ero berantzako bat egitizu. Hori ere jatea. Bai, hori pentsata gara purtxo bat. Txarto egotiakin. Bai. Eta, baina edo janari arriskutsua behin baino gehixetan hemen zuk Japonen konta dozu. Zauela, sukadari batzuk, bia dauela, karnet berezi bat, arrai bat mozteko. Holan pustu iten den arrai hori. Globo edo. Hori mozteko ze bestela posointxua izan leike. Edo zintokitan hartu eta, txosnagunean arrai hori eskatu. Ni txosnagunean ez dakit hori eskatuko nahi. Nik nahi ez xolomo gazta hogitarteko gozo eta lizun bat. Publizitatea oso nazan de, dastatu ezazu globo arraia eta kontatu ezazu. Ez zaizu lau ezer pasatuko. Hemen guk Fear Food Challenge egin dugu, Mas pasak, nik probatu ditut. Bai, eta ze pasako zaizu horrekin, Patri? Nik beldurra edukabe, ez jau pape gustatzen. Gero zigorrek behin inzuztan txoixo eta txokolate ogitarteko bat. Zenbat aldi zentzun behar dugu hori, Gaixuak zenbat sufritu zuen egun hortan jakin inberda. Zu, bakotzu solan zeo ze ez dut esuna bitu. Ez jau pape gustatzen hauen probako, bakotzu... Bai, ez nahi sekula, baina kate handi horiek hamburguesak eta saltzen dituztenak. Olako bajan ezkero zerbait, hori zerbait gertatu behar zaitu. Berez, zure Fear Food Challenge izango zen? Olako batera jun eta olako handi bat olan, dariona, olako bat jatea. Ez duzu inoiz probau? Ai, oski. Ni danetik jateu, Patri. Hori bixamonakin, estatu denik esango dut. Sartzen da, hori. Eta kebapa. Hori, behitu, nire lagun batek esaten zauet. Olako lekuak, zabali dauz, azte osuan. Adiz, kebapa, herriko kebapa, zabali dago, azte osuan. Eta janari eskarreko katiek eta bebai, martitzen atzalde baten zabali dauz. Eusein ordutan gainera. Eta ez duzu, eta badu jendia, hola, urbiltzen dela, azte azken baten. Eta beti dau jendia, tamales. Kebap batera edo olako kate askarreko hamburguesa batera, holran, azte azken baten zenik, ezagutzo domeka goixetan, ordu txikitan zapatu baten, hortan bai, baina olako, ez dakit, ostegun eguerdi baten? Irekita badaude zerbait egati da. Hori bai. Funtzionatzen dutelako eta jendea juten dela. Hori bai. Bueno, Patri, guk itxin behar dugu horrek esan dakoa. Beste 20 minutu egiten izango dugu. Hau edena frigituko ditugu, birrindu ingo dugu, iragazi, eta hemen jarriko ditugu. Arraiak, itxaski guztiak eta gero krema hau, irekinaldi bat, 5-10 minutu guanoski. Eta, sekuste duzu, arraia buelta eta buelta indut. Hemen ez dute gehi kosinatzen. Eta gero, gaz puntuan da jarri ondaren, dastatzera. Eta hau ez da izango, nola ditzen hori? Fear Food Challenge. Hau izango da, gustoko dugu challenge. Hori da. Bueno, hor dauzkagu, fregitutako tanak, muskuiluak inditu dana, sopa pixkatekin, tapiko batean taparekin irekin ditut, eta bakarrik haragian atala jarri dio. Eta oin? Probau dugu saldia eta bixi zauen, ez? Baina ez da holan pikatzen gehiagi. Ez, holan, badauka puntua, ere puntua. Espeletakoa,
Ez da dago pipera daukau, da puntua auki bidau. Berto dastatzeko moduko neurrean da. Bai. Gehiegi eskoaz. Zegero, etxean umei nahi dieteman. Batetik 10ean 4 bat. Ez? Bai, 5 gerturatzen, baina 4 bat. Hemen, gehiagizko aparra aukenduko dugu, eta gatz puntuan da orain probatu behar dugu. Ja, hemen dauzkagu, hauek gure muskuia bota duten suku guztia. Sartu ditugun arrain guztiak, eta orain probatuko du gatz puntuan zen moduz dagoen, eta 5 minutu behar ditu honek. 5 minutu ondoren hau jasota eukingo dugu platera kanpoan, eta etorriko gara dastatzera, baina lehenko gatza ber. Eta? Zeran dago gatzez? Ondo. Perfektoa? Perfektoa. Ez diote zer gehiago egituko. Utzi oso 5 minutu, 10 minutu honi irakiten, eta bintxe batuz. Bueno, 10 minutu pasa dira, hemen zapore guztiak ja batu dira, eta, bueno, maira joateko garaia da. Hori da. A ber, pixkat danetik harrapatzen duan, muskuilu bat, hemen dago. Muskuilu bat, otarreinska hartu du. Eta hau bada holan itxu sopa bat, ez? Bueno, bai, muskuilua oskola kendu eskero, bai, oskola ez dizkio kendu. Bale. Bai, oskol da guzti. Eta ero presutzi ditugu hemen, Patrinen errezetaren osagaiak, eta zeituan hasiko gara, baina aurrena gure txoro sopa dastatu behar dugu. Lagunok, hon egin eta gora San Fermin. Gora iparralde. Da iparraldeko gastronomia. Non duela asteatzuk izan zen hor, badakizu hor. Hori moztu oso, nik beste dut. Baionako festak eta San Fermin eta elkarrekin doazela, eta aldatzeko, eta esaten zuten honek agertu zen Iruñeko alkatea, nik aldatzen baditut, oin botatzen badu proposamena dataz aldatzeko, abesti aldatu behar da. Lehenko da, eta ero, agian Baionara joan banaiz bizitzera. Ba? Bueno, San Ferminak aldatzen ditugu dataz. Osa, jauziko jakon bronkagatik. Bai, horretik. Nik bronka zuri estotu botako zau dau? Ona, zaitu. Guztutxe gero apur bat? Ba, igual tapertxo bat eraman dut, Venga. Baina, ez. Euskaldunok beti du trukea. Zeren truke? Zer emango diazu tapar honen truke? Gustatzen gatzu arrautzak, alberginia, tomatia eta urda espikoa. Ba, mesedez, nire txikitako pasio bat. Nola prestatuko dituzu horiek? Ba, bitxu. Hone di arrautzak gaskoniako erara, eta hola xe doiez. Alberdinia xaflatan ebaki, gatze sondu eta iragaztontzi baten orduariz jarriko. Gero lehortu, frijitu eta sartagin berdinen urdai ospikoa bai apurtxo bat frijituko, buelta eta buelta. Azkenik arrautzak. Eta gero plateran oinarrixan tomate saltza jarriko, gainean alberdinia xaflak, urdai ospikoa eta azkenik arrautza frijituak ipiriko ditugu. Beraz, gaurkoa da frijitu. Vale. Frijitu da gaurko magianik igual, bueno. Sartagin berdinean baino, denbora aurrezteko. Bitan ingot, ez? Bitan ingot. Vale. Honek hasikonaz berotzen. Bai. Hau bostera, eta hau bostera. Bueno, berotzen da holan jueteko. Eta alberinia da hau. Batek, gure taldekide batek izango zen bezala, patatakin probatu aldozu. Patatakin bai, baina ez zan izango gaskoniarela. Eta gaur betiko errezeten eguna da. Eta paraberekoseko markesak basaukan liburu bat, oza, basaukan liburuan errezta bat, gaskoniarela. Eta ez ditut lan sekura probo, baina egia da, alberine frijitsuak eta tomatia, pisto aldera botata, arrautzakin ondo, eta urdai espikoan bebai. Kontua da, arrautzak tartean daudena, arrautzekin dena ona da hola. Eta zenbat erabiltze ditugu arrautzak, ez? Eta zenbat modutara jana ditugu. Galdarrazatuak, egosiak, frijituta, tortilla, naskian, bizkotxo batean, budinak egiteko. Kix bat. Kix, bueno. Mila eta, bueno, ez da izen bat errezeta ziur, bilo arrautza bat bai izango ziela, ziur hartuko bat genitu eta arrautzak tartean dauden munduko errezeta guztiak hartuko bat genitu, ziur liburu lodi bat atarako zala, baina ziur, Ze azkenean osagai moduan arrautza daukatena, Ze batzuetan, bai, lehen bera da, nagusia ero, patata tortilla batean ero, hor beti galdera hori da, Zer da honek lehen esan duzun
Hori aplikazio nola da, mugikorrana, asmatzeko eta hori? Kahoot. Kahoot da, agertzen da galdera bat, eta daude, 10 lagunero kuadrigatekoak telefonoarekin, da erantzun ezberdinak, eta asmatu inbar duzu erantzuna, eta denboran askarra izan bat. Telebista lehiaketa bat, baina, mobilen. Hori da. Hor, galdera bat, patata tortilla batean, zein da osagai nagusia? Hombre, patatak berez... Agertzen da, kipula olioa, arrautza, patata. Egia da, patatak arrautza baino gehiago eramate ditxula kopuruan, pixuan. Baina bestela ezin dozuin. Zuk ez badaukazu arrautzarik, tortilla bat ezin dozuin. Tortilla hitza... Patata tortilla... Bai, baina hori da... Patata bari besta ezin dozuin. Zein, baina tortilla, baina arrautza gabe ziur ezin dozulain. Zuk arrautza gabe bota diozu eskata batzuk. Veganoek esango zabien. Bueno, bai, ura eta... Ja, baina hori ez da tortilla. Hori da, egia da, konpontzeko beste modu bat. Baina tortilla, agian, legonian horren sukaldari batu ginen, eta horren inguruan egon ginen da. Ostra, tortilla batean, tortilla betiko tortilla, nahi eta nahi eskoa, arrautza da. Arrautza gabe tortillarik ezin da egin. Bai frantzesa, bai espainiarra borobila da, bai nahi duzuena, baina hor, eta guri, lehen, esan izun ematen, hostele izan ematen ziguten errezeta, eta gu banatu inbar gehiago. Bueno, errezeta hontan, izenarekin da hori, badakigu, osagai nagusia, hau da, hemen izango ziren, arrautza eta patata, biak. Bai. Lagungarri moduan, jongo da, kipula, ero aldamenean, daramazkin piperrak, ero ensalada. Gero, egiteko behar dugu, baina hemen duda geratu zitzaigun zein izango zen, eta... Tauzi izango zen. Neuk arrautza jarriko nuke. Arrautza gaskoniarera edo alberdinea eta urdaiazpikoa gaskoniarera? Osagai nagusia, arrautzak, izenak esaten digu, ez? Arrautzak. Arrautza gainean joango dana. Urdaiazpikoakin egotena da frijitu, baina apurtxo bat, niri holan kurruskari holan geratzen danean be, ez jatarlarrei gustatzen. Eta honek, alberdinea xaflatan moztu dut, irestontzi baten jarriot, gatzakin, eta honek, ordu erdin, itxen dagoena da, izerdi xahartu. Hau jaitxingo. Mikatza, alberdinea bere zeitxon janda gero, mikaz puntu bat badauka, horrekin gero garbitu inezkero, uretatik pixka pasatu da inalda, bestela trapu, papel batekin pixkat izerdi hori kentzen badiogu, mikaztu puntu hori kendu ingoen. Hola geratzen da gero, izerdi xahartzen dago, eta hemen ikusten duzue, bai, ura botatzen du. Ura botatzen dagoen, eta honek itzen dago hori, mikaztasuna eta kendu. Hori, bai, frikitzeko garaian... Lehortu ondo, mesedez. Bai. Bestela, oin, ez dakik konturatu zaten, begiak holan batean, plap, indit. Hemen, urdaiazpikoak tiro indit. Bai, tiro indit. Arma tiro, pum, ikimilik. Ez zan nire intentzioa, Ez nahi gabe, sukaldean, nik aurrak eta sukaldea etortzen dira. Lur batez ere txikiak gustatzen zer, urbiltzata. Zuarekin da horrelako ekin nabienea, esaten lur, aulkia baten gainean jartzen da, pixka mugitzen diotara, eta kontuz, honek erre egiten du. Orduan, beldurrik ez sukaldeari, baina errespetua bai, eta kontuz ibili barra. Eta alberdieneari, gatza eta bota dotzagunean, eta izerdeixa botatzen dagoenean, garrantzitsua dabe lehortzia. Osa, eskenean, izerdi hori da, gero mikastasuna eta emoten dagoena. Hori interesatzen gaku, kentzia. Eta gatza bota dotzagunez, gatzian gero probatuko ditutuko frutituta gero zera geratzen dien, baina printzipioz ez da bape bihar. Eta ikuste oso zeran geratzen den bapera, Bai. Osa, bustitxa ataraten. Umelak. Hemen, arrautzak aipatu ditu honetan, arrautza frijitua jateko garen zein izango zen bigarren elementua, nahi eta nahi eskoa. Olioa. Ogia. Olixua ikusten oso frituta. Plantxan egin aldituzu, baina arrautza plantxan. Eta ogi gabe? Ze tristura, arrautza horiek ogi gabe jatea. Ogi kontuan egitula, izegin patria. Vale. Josten adan olan. Hori beste gauza bada. Ogia, egia da gaur egun. Beto, nik albiste hau irakurri nuenean, esan nuen. Eta gaina, eske histori hori txorienen izan gendun okin batekin. Eta berak, nik esan nion azkenengo saioa bukatu zenean. Badaukazu zerbait, norbaiti esateko ero, eta bai, gauza bat. Nik nire okindegian gasolinarik ez dut saltzen. Ez erosi ogirik gasolindegietan. Hori entzun da gero, irakurri nuenean esan nuen, ez da posible, zerbait gaizki egiten ari gara. Ez da berdina, gasolindegi batzuk badaude, nik ezautze dut bat, Hernanin, non, bertako okin baten ogia saltzen dute. Isorretan ez, isurtzan, badau beste bat, otxandixokue, otxandixon beste bat bebadau, bertako
okinen ogia saltzen dutela. Baserriko ogia bertako okinen. Baina ez du esaten hori, esaten dugu... Esaten dugu besteak laberatu iken dituztena izoztutakoak eta hori. Ba horrela dago, Patri. Orduan, bueno, hemen hitz egiten du gaur egun ari direla gazte batzuk, gero betiko ogi tradizionalak eta lortzen, holako ogietara, lehengo ogietara bueltatzen, baina tamalez gero olako albisteak irakurtzen dituzu eta bueno, benetan tamalgarria dan zerbait dala. Kontuz pinpotakin, Bai, bat horrela, arrautza, seme, kendo hemendik, ze honek plofingo du. Bai, plofa pultxo bat. Nik? Zenbat, arrautza, bi. Bueno, zakit, lehenko bat eta bestea, gero biak atako ituzu batera, horrek itxatzi, a ber. Bueno, jarriko itxugu. Platerea nola doa gero, hau? Plater zapal baten. Bai. Tomatia lehengo. Gero alberginia frigitxuta. Vale. Eta gero arrautzak. Frigitxuta. Gaur izabatzut, gaurko teknika frigitzia da. Hori da ostaleitzako teknologian erakusten dizuten gainera bat. Beraz, hementxe ezebez denbora kontua dau, holan nahi ditugu gure alberginiak, ondo frigituta eta gorrituta. Beraz, emaiguzue denboratxo bat. Hau ekata ingo izkizun dengo, ez? Bater, vale, bikain. Eta segitxuan etorriko gara, baia dana muntatzera. Oinarrian tomate saltza. Zein hau egiteko erabilituzu, kipula bat? Bai, fotokoa da, ez dut gezurrik esango. Baina, norbaiten nahi betxean, kipula batekin, batzuk azenaria, batzuk piperberrea botatzen diate. Hori da, denbora luze, azukra potxo bat. Tomatea trituratua erabili, berrindua dana, ez bestea, tomate saltza jartzen duena, ez? Hori da. Alberginiak. Bai. Eta ordena horrela berdu, ez? Tomatea, alberginiak, gero, urdai espiko eta arrautzakin mukatu. Hori da. Plater, politxa. Basta. Igual urdai espikoa gehixe egin dut, ez? Bueno, ero gutxiegi. Bakizu hemen, Patri... Neurriak bakoitzak. Segun nola behiratzen diozu. Nik onartzen dut, enaiz frigitu, urdai espiko frigitu zalea baten. Ja, bakit. Zait. Pena bat iruditzen zait. Eta holako hori bai, egin behar baduzu batean urdai espiko frigitua, ez erasi garestia. Erasi normaltxo bat, ez dela pena bada. Holako urdai espiko on bat, horrela, ez dakit, bueno, nietzako galtzia, bestatzuei izango dut, ondo. Mentxe euskau, gure arrautzak Gaskoniako erara. Dabana sartu beharko dugu nio, alberginiak eta musteko? Nik uste baietza, Bau batean bat uste terriki daura mosteta, hori lengo? Hola, nes? Hala. Eta hon ja hobetzen doa, pixkanaka nola errezeta bat junaldan hobetzen. Zaran, arrautza, urdai espiko, hola, saiatuko gara laurak hartzen apurtxo bat. Eta? Gaizki nahi, zerbaitetan, urdai espiko falta zait, tomate bat. Benetan, basa gizien zeo zen markesak. Eta zeo segatik hau den, hone die betiko errezetak. Oso goizua. Gure iparralde, gura Gaskonia, gaur, errezeta handik egarritu. Hori da. Iparraldea, Gaskonia, txorien hemen, zuekor, eta bihar. Eta bihar espero dugu, bai, zuek hori izatea, gurekin. Gertu eguno. Gerante. Hor.